Ixorretako bazara esentzian, derrigorrez dantzari izan izan, kasi. Izorretan dantzari izetie ohore bat dala, niretzako. Ba, ez dakit enoi esaten odolien dekogun gauza bat dala, ez? Proiektu hau elkarlanaren fruitua da, Mikel Deuna dantza taldea, Bideografik ekoiztetxea eta Anboto komunikazio taldearen arteko elkarlana, eta hasiera batean testigantza grabatzea zen asmoa, eta azkenean dokumental bat esan digun, ez? Irten zaigu azkenean, baina beti ere dantza taldearen azkenengo 150 urteko historiaren errelatoa egitea da asmoa, genero ikuspuntu batetik. Eta gura izan duguna da gogo eta zintzoa izatea, autokritikoa ere bai, eta horretan ari gara. Dagoeneko hainbat elkarrizketa grabatuta ditugu, 5 edo gelditzen zaizkigu grabatzeko, eta postprodukzioa gelditzen zaigu oraindik. Importantie jantzie. Plazera urtetie, buf. Gaur egun 80 urte inguru dauzkaten dantzariak badau esan oraindik talde polit bat, eta beraien artean bebauan Miren Bikandi saso baten bere aita dantzari maisua izana zen, eta bere baserrian erakusten zuten dantzan, eta Mirenek dantzan ikasi eban, ez? Bere buru gogortasunagatik lortu ben sasoiaretan dantzari dantza ikastea. Naizta sekulan ez eskatu, ez pentsau, ez imaginatu emakumeak Iurretako plazan zuriz jantzita, prakas jantzita dantzan ikusiko zituenik, ez? 2018an pausu hori emoa ben Iurretako dantza taldeak, baina pausu hori emon arte apurka-apurka dantza taldeak eukaen bere ibilbide bat egina, ez? Sasoi diferenteetan emakumeak bere parte hartzea bultzatu zuen edo eskatu zuen, eta apurka-apurka gaur egungo dantza parekidetasunera heldu ginen, eta gaur egun esan dezakegu emakumeak dantza taldean injar itzela daukala, ez? Hasi ginen noin dela martxotik hasi ginen elkarrizketa egiten, 35 edo inguru izan dira, eta baita grabatu genduzan San Miguel Jaietako gitarauek, zean dantza bera, Urrixenean grabatu gendun, eta gure dokumentalarako daukagun ideia hori da. Urrixena oinarri hartuta, gero eurek azaldu duten historio guztia lotzea, ez? Eta, irudi polita daukaguz, ondino postproduzio prozesu honetan lan asko geratzen jaku, eta dokumentalerako musika eta trailererako egindako musika Mikel Nuñez Durangarrak egin dau, eta, horbe lanean ibiliko da gurekin, eta, horretan gabiz.